Mm? Mm. Eusko jaulagitzako lehen lehendakaria eta EAJ alderdiko lider ezagunena Bilbon jaio zen mila behatzireun eta lauko martxoaren zeian. Gerra zibila hasi eta gero, Euskal Herriko Autonomia Estatutua onartu eta Jose Antonio lehendakari dakari izan datzen dute. Gobernu burua izanik, aliatuekin batasun politikoa indartu egin zuen eta miliziak antolatu zituen gerra ondoren, erbestera alde egin zuen. Mila bederatziron eta irurogeian eriotza datorkio, oraindik eusko jaularitzako lehen dakari bezala jardunean ari zela.